anatomia aplikatua lehenengo batxilerreko aukerazko ikasgaia da, eta bertan lantzen diren edukiak ikusten dan bezala, bada giza gorputzaren ezagutza batez ere. Hasiko gara, ehunak aztertzen, ehun desberdinak, gizakiok ditugunak, esate baterako odola, epiteliouna, eta hauek mikroskopikoak direnez, baita ere laborategian mikroskopioaren bidez, benetako laginak aztertzen ditugu. Gero, aztertzen dira hezurrak gelan ditugun zenbat eredukin bertan ikusi ditzazkegu, baita ere izenak, nola dauden osatuta, nola eratzen diren, giltzadurak, eta bar. Hurrengo gaia muskuloak dira, muskuloak askoz gehiago dira hezurra baino, orduan muskulo nagusienak, ikusten dira baita ere, muskuloa nola dagoen egituratuta, eta bere funtzionamendua, mugimendua nola eratzen den. Hurrengo gaia, ugalketa da, ikusten dira ugal aparatuak, emakumearena, gizonezkoarena, eta baita ere, haurdunaldiarekin, ernalketarekin, zerikusia duen guztia, baita ere, gaur egun dauden ugalketa teknika in vitro eta abar aztertzen dira. Hurrengo gaia, hormonena da, bai guruin hormona jariatzen dituztenak eta hoien funtzioa. Eta baita ere, hoien funtzionamendu eskasek sortzen dituzten gaixotasunak. Hurrengoa, nerviosistema da. Dakizuen bezala, nerviosistema oso sistema konplexua da, baina, ikusten dira nerviosistemaren egitura nagusienak zein diren, eta baita ere, nola funtzionatzen duten, ikusten dugu nola kinada bat nabaritzen dugunetik, ze pauso ematen dituen nerviosistemak erantzun bat emateko. Eta hurrengoa izango litzateke nutrizioa, eta nutrizioan sartzen dira lau aparatuak, digestio aparatua, zirkulazio aparatua, arnas aparatua eta iraiz aparatua. Eta egiten da norberaren dietaren azterketa bat, eta norberaren dieta hobetzeko aholkuak eta horren inguruko lanketa bat. Gelan daude olako eredu edo modelo anatomiko batzuk, ikusten dezuen bezala hezurtza eta beste batzuk, eta oso egokiak dira bertan azaltzen duguna lantzeko. Hemen beste bat, egiten da ere bisita bat Zumarragoko ospitalera, ezagutzeko gertutik, nola funtzionatzen duen, barnetik nola funtzionatzen duen ospital batek, eta esan dezakegu anatomia aplikatua edozein ikasle hartzeko modukoa dela. Arrazoiak izan daitezke, noski osasun arloko edozein ikasketa egin nahi badezue oso aproposa da, baita ere kirolekin lotutako edozein ikasketa egin behar badezue, edo oso egokia da ere ezagutzeko norberaren gorputza eta nola funtzionatzen duen.